Kaixo, guztioi. Ordutxu honetan justu Ahozaoko jaialdian egon beharko nuke Polinesiako ipuia kontatzen, Celine Ripoll ipuin kontalariarekin batera. Bai, ikusten duzu, hemen nago, nire etxeko saloian. Alata ere gaurko prestatuta banituen ipui batzuk, Polinesiako ipui batzuk eta primizian, orain arte ez dudalako aukerarik eduki kontatzeko bat ekarri nahi dizuet ona zuei. Ipuiek askotan kontatzen dute unibersoko misterioen berri ematen digute ipuiek, ezta? Eta ipui maori honek ere horixe kontatzen du. Mundua, lurra planetaren sorrera kontatzen du ipui honek. Eta esaten du hasieraren hasieran ez zegoela ezer. Hutsa besterik ez. Eta ezer ez hartan, hiru gauza sortu ziren. Tepo, iluntasuna, rangi, zerua, eta papa, guk ama lurra, deitzen dioguna. Rangi eta papa, zerua eta lurra, elkarri besarkatuta bizi ziren. Maitasunezko besarkada eternal batean bizi ziren. Sei aur erditu zituzten, sei jainko ziren. Tane, basoko eta bertako izaki guztien jainkoa zen. Tangaroa, itxasoko izakien jainkoa. Rongo, batata eta landatutako gainontzeko landaren jainkoa zen. Haumia, sustrai eta landare basatien jainkoa zen. Tauiri, aizea eta ekaitzaren jainkoa, eta azkenik seigarrena tu gerraren jainkoa zen. Sei jainko hauek zerua eta lurraren besarkadaren erdian bizi ziren. Urteak, mendeak eman zituzten horrela. Eta egun baten jainko guzti hauek elkarrekin hizketan hasi ziren. Eta hontaz eta hartaz azkenean tane, basoko eta bertako izakien jainkoak esan zuen: "Ah! Nik ezin dut gehiago horrela. Egoera hau jasangaitza da. Ezin dut bizi gure gurasoen besarkadaren erdian, ezin dut arnasik hartu. Nik libre bizi nahi dut. Nire izaki guztiak bere lekua izan dezaten. Ezin dut gehiago." Eta orduan, elkarrekin hasi ziren pentsatzen zer egin zezaketen guzti hori konpontzeko. Eta batek proposatu zuen, zer egingo dugu ba? Gure gurasoak akatu. Ez, hori ez, esan zuen beste batek. Eta orduan tanek berriro hitz hartu eta esan zuen, badakit, gutako batzuk bultza egingo dugu goraka, zeruari, rangiri, gorutza egingo diogu bultza, eta papari, amalurari, beruntza bultza egingo diogu, eta horrela askatuko da besarkada hau. Eta han orduan hasi ziren indar guztiarekin bultza gora eta bultza bera. Eta orduan, zerua eta lurra, poliki-peliki, beraien besarkada askatu, eta aldentzen hasi ziren. Zeruak eta lurrak negar egin zuten, haien egin zuten, kexatu egin ziren, ezin zutela hori egin, beraien maitasuna desagertuko zela, beraiek banandu ezkero. Eta orduan tuk bere ezpat hartu zuen, eta zerua eta lurra lotzen zituen lokarriak za moztu zituen bere ezpatarekin. Eta lokarri haietatik odola irten zen. Papa, ama lurra guztiz estali arte. Eta horregatik esaten dute Zelanda Berriko Polinesiako lurra horregatik odol honengatik daukala okre kolorea, gorrizta horregatik dela. Eta horrela jarritu zuten jainkoek gora bultza eta bera bultza. Eta azkenerako lortu zuten rangi zerua gora bialtzea eta papa ama lurra bera bultzatzea. Eta horrela gelditu ziren zerua eta lurra beraien maitasun hori apurtuta. Elkarri begira, zeruak tristuraren tristuraz negar eta negar, negar eta negar besterik ez zuen egiten. Eta horregatik gelditu ziren Polinesiako mendito ontor guztiak itxasoz inguratuta. Eta horrela sortu ziren Polinesiako irla guzti horiek. Jainkoek hori ikusi zutenean konturatu ziren zer egin zuten, beraien gurasoen maitasuna
beraien gurasoak banandu zituztela, eta errukitu ziren beraiengatik, eta horregatik zeruari bira eman zioten eta lurrari ere bai, beraien artean begiratu ezitezen. Esaten dute zeruak batzuetan ezin duela bere bihotzeko mina jasan, eta horregatik negar egiten duela. Eta esaten dute orduan, negar tanta horiek lurra ikutzen dutenean, goizeko intza sortzen dela. Eta esaten dute ama lurrak bere maitearen zeruaren negartantak bere gainean, bere azalean, sentitzen dituenean, otzikara batek zeharkatzen diola bizkarrezur guztia. Eta tanta horiek lurrundu egiten direla, behelainoa sortuz. Eta behelainoa gora eta gora, gora eta gora joaten dela. Ama lurrak zeruarekin topo egin dezan. Berriro ere, tanta horien bitartez, sentitu dezaten beraien maitasun eternal hori.